Kaixo, bideo honetan jarraituko dugu alkano, alkeno eta alkinoekin, baina batez ere ikusiko ditugu alkeno eta alkinoen adibideak. Baita ere, nola zenbakitzen diren karbonoak, ja alkeno eta alkinoetan garrantzitsua delako hori jakitea. Hasiko gara adibide batzuekin, orain jarriko dut lotura bikoitz bat daukan adibide bat, konposatu bat. Orduan, adibidez, hau izango litzateke lotura bikoitz bat daukan konposatu bat. Gogoratu izan genuena, karbono bakoitzak 4 lotura izan behar ditu, orduan. Lehenengo karbono honek, badauka lotura bat, hau markatzen dudana, karbonoen artean. Orduan, 3 hidrogeno behar ditu, azkenean 4 lotura izateko. Bigarren karbono hau behiratzen baldin badugu, honek badauzka 1, 2 eta 3 lotura. Orduan, bakarrik falta zaio, hidrogeno bat 4 lotura izateko. Urrengoa berdin, markatzen badugu karbono honek, badauzka 1, 2 eta 3 lotura. Beraz, bakarrik falta zaio hidrogeno bat. Eta horrela beti, urrengo karbonoa, baditu 1 eta 2 lotura. Orduan, bakarrik falta zaizkio 2 hidrogeno 4 lotura izateko. Eta azkena, hasieran kontatu dugun bezala, bakarrik lotura bat dauka, eta orduan, 3 hidrogeno behar ditu 4 lotura izateko, hori beti. Orduan, izendatzeko momentuan, lehenengoa gogoratu zenbat karbono dauden. Orduan, kasu honetan, badauzkagu 1, 2, 3, 4 eta 5 karbono. Orduan, fijo aurrizkia izango dela, pent. Baina gero, loturak, nolakoak diren esan behar dugu, orduan. Guztiak bakunak dira bat izan ezik, orduan. Lotur bakun bat daukagula esan behar dugu. Esan behar dugu, lotura bikoitz bat daukagula esan behar dugu. Orduan, esan behar dugu, bikoitza dela, eno atxizkiaren bitartez, eta gainera non dagoen. Ze karbonotan, ez da gauza bera, hemen egotea lotura bikoitza, edo hemen, edo hemen, edo hemen. Orduan, lotura bikoitza non dagoen, aipatu behar da. Horretarako, jakin behar dugu zein den lehenengo karbonoa, zein den bigarrena, hirugarrena, laugarrena eta bosgarrena. Zein da izan guk nahi duguna lehenengoa, edo guk nahi dugulako lehenengoa eskerrekoa, edo guk nahi dugulako lehenengoa eskuinekoa. Argi dago lehenengoa izango dela, edo hau, beti muturretan dagoena kate bat daukagulako. Baina, arauak daude. Hau da, ezin dugu esan eskerrekoa dela gure lehenengo karbonoa nahi dugulako. Ez, arau batzuk daude, orduan. 2 aukerak jarriko ditut. Lehenengo karbonoa, bigarrena, hirugarrena, laugarrena eta bosgarrena. Eta gure beste aukera izango litzateke. Lehenengo karbonoa, bigarrena, hirugarrena, laugarrena eta bosgarrena. Lehenengo aukerarekin, aukera berdearekin, lotura bikoitza non aurkitzen dugu? Bigarren karbonoan. 2. Eta bigarren aukerarekin aurkitzen dugu, azten bagara zenbatzen hemendik, 1, 2, 3 karbonoan, 3. Zein aukerarekin lortzen dugu zenbakirik txikiena, edo beste modu batean esan da, ze kasutan aurkitzen dugu lotura bikoitz hori lehenago? Lehenengo aukerarekin, aukera berdearekin. Hau da, zenbatu itzakezu eta aukeratu zenbakirik txikiena, edo esatea, nondik hasi behar naiz, lotura aurkitzeko lehenago. 2 aukera horiek. Orduan, argi dago, ondo dagoena dela aukera berdea. Aurkitzen dudalako lehenago lotura bikoitza. Edo, zenbakitzen baitut karbono guztiak eta 2 aukerak jartzen baldin baitut, zenbakirik basuena lortzen dudalako aukera berdearekin. Orduan, zein dagoena? Berdea, kasu honetan, lehenago aurkitzen dudalako lotura bikoitza. Orduan, nola dituko genuke hau? Pent, eta gero argi dago jarri behar dugun atxizkia eno dela. Hau, lotura bikoitza delako. Baina atxizkiaren aurretik jarri behar dugu ze karbonotan dagoen. Beraz, hau izango litzateke, pent, 2 enoa. Bigarren karbonoan dagoelako lotura bikoitza. Beste gauza bat, eta hau ja, konposatu guztietarako organikan. Zenbaki bat jarri behar badut,
zenbaki eta letren artean gidoiak jartzen ditugu. Vale? Eta gero, bi zenbakien artean, gertatuko zaigulako, komak. Egingo dugu orain kontrakoa, nik jarriko dut izena, eta gero asmatuko dugu zein den konposatu. Vale? Orduan, pues, adibidez, ept, iru, enoa. Vale? Orduan, lehenengo gauza beti aurrizkia, zenbat karbono. Hori da, biratu dugun lehenengo gauza. Ept, 7 karbono. Vale? Orduan, marraztuko ditut, 7 karbono. 1, 2, 3, 4, 5, 6, eta 7. Esan dizuedana lehen, uste dut, edo beste bideoan, jasen gogoratzen. Loturak, momentuz, printzipioz nik marrazketen ditut guztiak, bakunak. Eta gero, pues, bikoitz edo irukoitz bat irudikatu behar badut, bale, pues egingo dut. Adibidez orain, no? Fijatzen nahi ja, fijo lotura bikoitz bat dagoela, eta non dago 3. karbonoan. Orduan hemen, nondik hasi behar nahi zenbatzen, zuek aukeratu. Vale? Zuek aukeratuko duzue eskerretik ala eskuinetik hastea. Adibidez, nire aukera da eskuinetik hastea, pues, porque me ha dado por ahí, vale? 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7. Pentsatu beste batek ikusten badu zuek planteatutako konposatu hori, bere irizpidea izendatzeko izango dela beti hastea, nondik, pues, lotura lehenago aurkitzeko karbonotik hasi behar da. Orduan, berdin zaigu nondik hastea. Vale? Izena daukagunean, zuek aukeratzen duzuen nondik hastea. Egia da normalean, pues, bueno, erosoago delako, pues, lehenengo karbonoa jartzen diogula eskerrekoari. Baina, bueno, nahi duzuen moduan, vale? Orduan, izena daukagu konposatua jartzea, pues, erraza bada. Bestea baino, vale? Orduan, bueno, horrela, zenbakitzen badut, non jarri behar dut lotura bikoitza? Pues esaten didate, 3. karbonoan, orduan, 1, 2, 3 eta 3. karbonoan lotura bikoitza jarri behar dut. Vale. Eta orain ja, azkenengo gauza, ze izango da, pues hidrogenoak gehitu. Vale? Orduan, hasten gara beti bezala, no? Lehenengo karbonoan, karbono bat daukat eta berari lotuta, berarekin lotura bat. Falta zaizkio 3, 4 lotura izateko. Vale. Bigarren honetan, euskagu 1 eta 2 lotura. Orduan, 4 izateko, beste 2, pues 2 hidrogeno. Vale. Urrengo karbonoan 3. 1, 2 eta 3 lotura ditugu. Orduan, 4 izateko bakarrik falta zaio 1. Vale? 4. karbonoan 1, 2 eta 3 lotura. 4 izateko beste 1. 5. karbonoan 1 eta 2 lotura. Pues beste 2, falta zaizkio 4 izateko. Beti 4 izan behar dira. Vale? Orduan gehitzen ditugu behar diren hidrogenoak karbono horiek 4 lotura izateko. Vale, gauza bera lotura hirukoitzekin, guztiz berdina, vale? Egingo dugu, konposatu bat jarriko dut, eta zuek, eta zuek ez guztion artean jarriko dugu izena. Vale, baina orain lotura hirukoitz batekin. Zer da aldatzen dena? Txiskia ezberdina izango dela, bakarrik hori, beste guztia berdin. Venga, CH3, CH2, C, lotura hirukoitza, C, lotura bakuna, CH3, ja, venga. Vale? Orduan, kasu honetan, nondik hasiko gara zenbatzen irizpidea berdina jarraitzen du izaten. Vale? Lotura nondik aurkitzen dut lehenago? Pues, eskerretik hasten banaiz, 3. karbonoan dago lotura bikoitza. Osea, lotura hirukoitza barkatu. Eta eskuinetik hasten banaiz, hasten banaiz, 2. karbonoan dago lotura bikoitza. Zein aukeratzen dut? Gorria. Vale? Aukera gorria, da eskuinetik hastea. Lehenago aurkitzen dudalako lotura hirukoitza. Vale? Orduan, ezabatuko dut aukera berdea, txarto dagoelako, vale? 2 aukera daude, baina ondo dagoena beti da, hori, lotura bikoitza lehenago aurkitzeko modukoa dena. Vale? Orduan, orain, ze pentsatu behar dugu, aurrizkia zein den, hau da, zenbat karbono. Pues 1, 2, 3, 4 eta 5. Orduan, pent. Vale? Eta ja, urrengo gauza, lotura hirukoitz bat dagoela, orduan, argi dago, amaitu behar dela inoa. Vale? Eta, ze karbonotan dagoen? Pues, ja ikusi dugu,
lotura bikoitza dagoela, bigarren karbonoan gure kasuan, orduan pent, bi, inoa, hor daukagu. Bale, eta azkenengo gauza, ze gertatzen da lotura bikoitz bat baino gehiago dago edo lotura hirukoitz bat baino gehiago baldin badago. Bale. Pues gauza horiek adieraziko ditugu beti ezagunak diren aurrizki batzuekin. Di, bi badaude, tri, hiru badaude, tetra, lau badaude, penta, bost badaude, eta horrela, bale? Horiek ja nahiko ezagutzen ditugu eta beti erabiltzen ditugunak dira, bale? Orduan, adibide bat. Txiru, CH... Epa, markatu, nahaztu ditu dela, lotura bikoitza, hirukoitza eta momentuz ez. Vale, hemen dauzkagu, orduan, zenbakitzeko modua, jarraitzen dugu irizpide berdinarekin. Nondik hasi behar naiz, lehenengo lotura bikoitza, lehenago aurkitzeko. Vale, pues, kasu honetan, argi dago, eskuinetik. Gogoratu, zalantzak baldin bauzkazue, jarri bi aukera eta ia zeinekin lortzen dugun zenbakirik basuena. Egingo dutolan, vale? Eskerretik hasten banaiz, hau da aukera bat, eta orain eskumatik hasten banaiz, hau da beste aukera. Orduan, aukera berdearekin zenbaki lortzen dut, hartzen baditut, lotura bikoitza aukaten karbonoen zenbakiak, vale? Pues lotura berdearekin, bigarren karbonoan baukagu bat, eta bosgarren karbonoan beste bat, 25 zenbakia lortzen dugu. Aukera gorriarekin, pues baukagu lehenengo karbonoan lotura bikoitz bat, eta laugarren karbonoan bestea, 14. Bi zenbaki hauetatik zein da basuena 14. Vale, pues hori izango da gure aukera ondo dagoena. Geratu behar gara aukera horrekin. Beraz, bestea ezabatuko dut. Vale, behin zenbakituta izan da karbono guztiak, izendatuko dugu. Vale? Orduan, hasiera beti zenbat karbono daude hemen? 6. Hasiera beti karbono kopurua, X. Vale? Urrengoa, atxizkia edo nola amaituko duen izena izango da enoa. Hori argi daukagu, ezta? Vale. Baina, X eta gero edo aurrizkia aurretik, esan behar dugu, non dagoen edo non dagoen lotura bikoitzori, kasu honetan non dauden lotura bikoitzori, orduan. Lehenengo eta laugarren karbonoan, beraz. Bat, lau, zenbakien artean gogoratuko da, eta gero hemen, ze jarriko dugu? Pues, argi dago atxizkia izango dela eno, baina kasu honetan, bi daudenez adierazi behar dugu aurrizki hauekin. Vale, orduan, bi daudenez aurrizki jarriko diogu? Di. Vale, bi badaude, atxizkiaren aurretik egon behar da di beti. Hiru badaude, atxizkiaren aurretik egon behar da tri beti. Lau badaude, atxizkiaren aurretik egon behar da tetra. Vale, hori beti. Bi zenbaki, di badaude, bi zenbaki, bat lau kasu honetan, eta di aurrizkia. Vale, epa hemen, okertu naiz, eta jarri zuet marratxoa aurretik, eta da atxetik, di, tri, tetra, dieno, diino, trieno, triino, tetraeno, tetraino. Vale? Vale. Eta beste gauzatxo bat kontutan hartu behar duguna. Tontakeria dirudi, baina bueno, hemen okertzen zarete pilo bat. Vale. X bat lau dieno, ikusten duzu zenbakiak kentzen baldin baitugu, X eta D daukagula. Horrek esan nahi du bi konsonante jarraian daudela. Vale. Hau ezin da gertatu, inoiz ez, bi konsonante jarraian badaude, X ez dugu erabili behar, baizik eta Xa. A bat gehitu behar diogu horri. Vale? Tontakeria bat da, baina gogoratu behar gara. Vale? Orduan, askotan, ahazten dugu, normala da. Eta ez gara konturatzen, eta orduan txarto dago. Vale? Beti esaten dugu gauza bera, bakarri letra batengatik, pues bai. Ni ez naiz nereaz, naiz nerea. Vale? Orduan, edo ez naiz nereo, nerea naiz, eta letra bat da baita ere. Vale? Orduan, azkenean badakit rabia moten duela, horregatik okertzea, baina gauza guztiak gogoratu behar dira, vale? Zenbat ondo jartzeko guztia da garrantzitsua. Vale, eta hirukoitzekin gauza bera, vale? Adibide erraz bat.
berriro eskumatik hasiko gara, lehenago aurkitzen dugulako lehenengo lotura hirukoitza. Vale? Orduan, lehenengo eta laugarren karbonotan dauzkagu lotura hirukoitzak. Orduan, X, A, fijo, dia txizkiera emango duelako, eta orduan bi konsonante jarraian ez, Xa, bat, lau, eta kasu honetan, di, inoa. Vale? Gogoratu, lotura hirukoitzak badira, inoa txizkia, lotura bikoitzak badira, enoa txizkia. Vale, zergatik ez dugu jartzen anoa txizkia? Pues suposatzen delako beste guztiak bakunak direla, vale? Izen hauekin esaten dugu non dauden lotura bikoitzak eta non dauden lotura hirukoitzak. Bikoitzak edo hirukoitzak ez badira, bakunak izango dira, vale? Horregatik beti aipatzen da, pues bueno, justo ezberdina dena. Vale, eta onaino ja bideo honekin, vale? Urrengo bideoan ikusiko duguna ja da lotura bikoitzak eta hirukoitzak nahastuta, zeinek daukan lehentasuna eta guzti hori, vale? Nola zenbakitu,